David Azurza musikaria, musika irakaslea, musika konposatzailea, musikarekin lotuta dauden 11 gauzatan ibilitakoa txiki-txikitatik. Nola definituko genuke zure burua? Zertzara, musikaria? Nola definitzen duzu zure burua? Bueno, izan daiteke definizio bat, bai, musikaria, bai. Gehien bat musikarekin lotuta, bai, sortzailea izan daiteke bai, edo artearekin ere, bueno, pixka zabalagoa, baina bai, gehien bat musikaria, bai. Musika munduan 11 gauzatan zabiltzana, ibilitakoa, haurtzarotik musika munduan bizi izan dezuna, nola gogoratzen zu zure haurtzaroa? Zer leku zeukan musikak zure haurtzaroan? Nire haurtzaroa gogoratzen dut kantatzen, ni bakarrik nire etxean batez ere, eta musika asko entzuten etxean ere. Bai, gurasoa oso zaleak dira, eta txiki-txikitatik ordu guztietan etxean musika jarrita zegoen. Orduan, bueno, txiki-txikitatik bizi dut musika giro hori modu hortan, baina hola izan zen. Nola transmititu dizute gurasoek musikarekiko zaletasun hori? Bueno, batez ere haiek musika asko entzuten, asko apreziatzen, kontzertu askotara juten, bueno, baloratzen haiek ere musika mundua eta, bueno, zaletasuna handirekin bai. Ze musika mota entzuten zenuen, abesten zenuen haurtzaroan? Haurtzaroan, denetatik, telebistako anuntzio guztik kantatzen nituen, edozein abestia, edozein bidaiatan etxean zan aukera ona kantatzeko, bidai osoak juten ginen kantatzen leku guztita, osake, bueno, familia osoan egiten genuen musika modu hortan, ez? Musika instrumenturik ikasteko aukera izan zenuen haurtzaroan, aukeratzeko modurik izan zenuen? Bai, bueno, berez etxean piano bat zegoen, atxonan pianoa zen, eta, bueno, hasi nintzen piano pixkat ikasten, baina, bueno, ez neon hain gustora, bueno, tokatu zitzaidan bere garaian sistema horrekin, eta, bueno, azkenen hori utzi nuen, eta, bueno, urte batzuk berandugo jarraitu nituen nire ikasketak, ez? Arte ederrak ikasi zenituen, garbi zenukan hori ikasi nahi zenuela, edo zergatik aukeratu zenuen arte ederren bidea? Bueno, arte ederrak ere, bueno, betidanik gustatu zaizkitelako, ez? Eta batez ere restaurazioa nahi nulako egin, ikusten nulako aukera oso politia, eta, bueno, eta ogibide bestela ere, ikusten nun erresago igual musikari baino. Gero bizitzak eramaten zaitu beste leku batzutatik, eta azkenen arte ederretatik iaia ezer ez dut egin, edo gutxigo egin dut, eta musikarekin askoz gehiago, baina, bueno. Kontratenore gitxare ikasketak egin zenituen? Bai, kantu ikasketak, berez. Bai, kantu ikasketak. Nolago gezaten ikasketa horiek? Ze ikasten da, ze prozesu jarraitzen da? Bueno, berez, nik egin dituen kantu ikasketak, arte ederrak ikasten nahi nintzen bitartean, bere garaian, oain ezin da, baina bere garaian por libre egin zenezaken karrera osoa, ez? Orduan, bueno, juten nintzen ikasketa batzuk egiten maisu partikular batekin, Donostian, eta gero juten nintzen aurkezten kantuko graduak eta asignatura guztiak egiteko. Eta horrela jo nintzen pixkanaka egiten, eta bukatu nuenen arte ederren ikasketa, orduan egin nituen ja bukatzeko azkeneko azterketa kantukoak, bai. Madrilgo kontserbatorioan ibili zinen. Hori da. Nola gogoratzen duzu garaiura? Bueno, hori izan zen jende etorri. Ofizialki Madrilgo kontserbatorioan bukatu nituen ikasketak, baina jende etorri izan zen, azterketa bat egin eta bueltatu. Hori izan zen berez, nik jarraitu nuen bukatu arte nire partikular maisu horrekin, eta gero azterketak Madrilen. Eta karrera mailarako sari bat ere lortu zenuen? Bai. Beti izango da ez, pozgarria errekonozimendu hori? Bai, izan zen oso gauza polita, bai. Eta, bueno, ez, pixkat ikasketak bukatuta gero, musika mundu horrekin beste lotura bat, ez, izaten hasi zinen. Nola gogoratzen zuek gaztaro hortan, ez, behin ikasketak amaitutakoan, bizitzari aurre egiteko bidea aurkitu behar hortan, musika munduan nula aurkitu zenuen? Lehenengo pausua izan zen, eskolapiotan, musika maisu bezala urte batzuk egon nintzen. Bueno, ja lehenagotik ere banegon koruak zuzentzen, Bergarako Orfeoian zuzendaria
bezala egon, eta Odeitruka abesbatza, aurra abesbatza Tolosan ere. Bai, orduan, bueno, pixkat dena konpaginatuz horrela hasi nintzen. Irakasle lanak aipatu dituzu, nolakoa da irakasle lan hori? Ez, pentsatzen dut lan gogorra izango dela, baina gero erantzuna ematen duena. Bueno, niri betidanik eta oraindikan asko gustatzen zait irakastea, orduan gogoz eta ilusio sartzen nun irakaskuntza, bai gustatzen zait betidanik. Orduan, bueno, bai, gogorra da abesbatzarekin konparatuta azken finean, abesbatz batean badatozen umeak edo aurrak edo gazteak dira zaletasun handikoak edo bintzat datoz nahi dutelako, ez? Eskola baten denetatik daukazu eta batzuei gustatzen zaie, beste batzuei izan beste eta beste batzuei ezer. Baina, bueno, da bizitzako eskola bate bai, jakinin behar duzu horrekin burrukatzen eta aurrera eramaten, ez? Irakasle lana batetik, aipatu duzu abesbatza ezberdinetan ere ari zinela, ez dakit nolako abesbatzak ziren garai hartakoak, zure gaztaroko haiek, ze ezberdintasun zuten gaurkoekin alderatuta? Bueno, ez hain handia pentsatzen dut, estrukturan aldetik edo funtzionamentuko eran aldetik ez hain desberdinak. Bueno, egoera soziala gaur egun oso ezberdina da eta bueno, gaztek edo aurrak dauzkate 1000 gauza gehiago gure gaztaroan, baina, bueno, funtzionamendu aldetik oso antzeko esango nuke. Igual gaur egun beste dinamika batzutan sartuta, zekoruke, bueno, gaur igual dauzkate komplejoago edo zailago ateratzeko kontzertuak edo bidaiak edo guk egiten genituen bezala, ez? Bere garaian Odeiertze abesbatzarekin, ez? Baina, bueno, bestela oso antzekoa pentsatzen dut, bai. Gauza bada, irakasle lana, abestea, zuzendari lanak ere egiten dituzu. Bai. Zer dauka zuzendari lan honek? Ze ezberdintasun dago, ez? Abestetik zuzendari lana egitera. Bueno, azken finean zuzendari bezala zuzea liderra, zuk eramaten dut taldea, eta bueno, zuzendari alako talde baten zuzendari bezala, zuzendariz aparte, musikaz aparte, zara koordinatzailea, zera batzutan aita eta ama, ez? Eta orduan, hori da desberdintasuna batez ere, zuzea talde horren ardura oso hartzen dezuna, ez? Pixkat lan bat aukeratu beharko bazenu edo ez dakit zein talde aukeratuko zenuke, ze zuzendari lan aukeratuko zenuke? Ez dakit, egia esan, ze talde bakoitza dauzka bere gauza honak eta gauza txarrak alde batet pentsatzen du, talde profesional bat beste mobida bada. Aurre edo gazte talde maila altugoko zuzendaria, izan daiteke, bakoitzak dauzka bere alde txarrak eta alde honak. Talde xume batekin ere ni oso gustu nago, erakasten musika, erakusten abestiak. Ez dakit zer dan hobea egia esan, batzutan pentsatezu, azken finean, estabilidad ekonomiko ematen dizun talde potente batek, dauka printzipioz interes gehiago profesionalki edo bizitzan aldetik, baina musikalki gauza asko egin daitezke edozein mailako talderekin. Oso ondo, ikusi dugu David Azurzak bere lehenengo pausa nola eman zituen, musika munduan egin dituen lan ezberdinak, pixkat gehiago ezagutzeko lehen izango dugu, bere zuzendari lan horietako bat ikustea. David Azurza musikari ezagutzen ari gara aste honetako Adiska Mila saioan, musika munduan alor ezberdinetan lan egindakoa, eta musika munduan egin duzun lan horietan azpimarratu nahiko nuke sorkuntza prozesuarena. Lan pila bat egin dituzu, ez dakit kontatu dauzkazun,
nolako ezaten da sorkuntza prozesu hori? Nola sortzen da abesti bat edo musika nola sortzen da? Bueno, abesti bakoitza dauka bere motivazioa eta bere istorio txiki bat, ez? Batzutan izan daiteke testu polit bat, gustatzen zaizun testu bat, beste batzutan existitzen den doinu bat moldatzea ahotsentzat eta harmonizazio bat nolabait egin edo moldaketa. Beste batzutan musikalki daukazun ideiaren bat egiteko burutzeko testu polit bat bilatu edo testu interesgarria edo testu bat sortu edo, bueno, bakoitza dauka bere ibilbidea ezberdina. 100 lan baino gehiago editatu dituzu. Bai. Ez dakit, 100 lan horiek oso ezberdinak izango dira noski. Bai, oso. Bereziki goratzen aldezu baten bat, edo ez dakit lan asko eman dizuna, edo bereziki ezberdina dena, edo? Bueno, ez dakit, badaude lan batzuk batzutan errex ateratzen zaizkizunak, edo prozesu oso erresa edo oso lasaia dauzkatenak. Beste batzuk aldiz, bueno, gehiago kostatzen zaizue. Ez nuke esango batzuk besteak baino hobeagoak direla horregatik, baina bueno, batzuei bai edo igual publikon onarpena jasotzen dutelako gehiago kantatzen dira, beste batzuk ez hainbeste. Baina bueno, niretzat dena prozesu berdinean daude eta nik uste denak apreziatzen ditudala, nik konpositore bezala edo sortzaile bezala, ez? Adibidez, Oihu hau izeneko kanta, izan da oso kantu ezaguna, abes bat munduan, Tolosan asko kantatu da, Tolosan aurkeztu zen, Tolosarako idatzi nuen bere garaian, bokalia taldeak estreinatu alizateko Tolosako lehiaketan. Eta kantu hori adibidez, horrek bidaiatu du munduan zehar 5 kontinentetan. Horrek posa handia ematen dit, eta horregatik jarri nion ere editorialen etxea jarri nion Oihu hau izena, ez? Konposizio propioak, ez, aipatzen ari gara, nola hasten da lan bat egiten? Konposizio propio bat egitea erabakitzen denetik, pentsatzen denetik, ze pauso jarraitzen dira? Bueno, lehenengo gauza da, pentsatu behar duzu zer nahi duzu esan, ez? Edo ze motivazioarekin hasten zean. Amodiozko kantu bat balin bada, edo kantu lasai bat ez dakiz ze proiektutarako, edo ze bakoitza dauka bere, edo umentzako joku bat balin bada, edo zerbait divertigarria, zerbait lasaia, zerbait erritmikoa, bakoitza dauka bere intentzio ezberdina, ez? Eta nik askotan idatzi ditut lanak hasi nintzen batez ere nire koruekin kantatu ahal izateko. Bai gazteekin, bai bumeekin, bai helduekin. Orduan idazten nizkien gauzak nik ere frogatzeko, juteko, esperimentatzen, eta gero gauza batzuk funtzionatzen zuten hobeto eta beste okerrago. Hori gero proba egiten da funtzionatzen duen edo ez? Bai, klaro. Lan bat noiz ematen da bukatutzat? Bueno, beti zaude prest batzutan nota batzuk edo zer egitzeko edo aldatzeko, baina normalen hortarako sortu nuen nire editoriala ere. Alde batetik da modu bat ere zure buruari eskatzeko lan hau bukatu da. Naiz eta igual horren bertsioa beste baten egin dezakezun, edo horren moldaketa berriz egokitu ez. Gauza horiek beti egin daitezke, baina seriotasun puntu horri heltzeko ere, hortarako sortu nuen editoriala. Editoriala aipatzen ari zarez, musika mundutik bizitzea erresa ez da? Ez da erresa. Horregatik 11 hankakin ibili behar da, eta batzurentzat igual izango zera konpositore bezala, beste batzuentzat zuzendari bezala, beste batzuentzat kantari bezala, editore bezala, edo musika edo kantu maixu bezala, ez? Orduan, azken finen beharra da horregotea 11 hankakin, ez?
lan asko egin dituzu, eskualdeari lotuta bat azpimarratzekotan, Bai. Altzoko handiaren inguruan egindako txikien opera hori azpimarratu nahiko nuke, 2011 urtean egindakoa da. Bai. Nola etorri zitzaizun hori egiteko aukera hori? Bueno, pues hori da nik egindako proiektu handienetako bat. Eta izan zen ideia bat zitetik etorri zitzaidana. Zitekoak nahi zuten uztartu bi disiplina importantenak haientzat, hau da musika korala eta txotxongiloak. Eta horren proiektuan atzetik ibili ginen urte batzuk pentsatzen zer egin, zer ez egin. Eta azkenen nik hartu nun gai hau, nik pentsatu nulako interesgarria zala txotxongiloekin ere representatu alizatea opera bat, eta eskualdeko historio ez ezagun bat hartuz gaur egun ezagunagoa, pelikula eta abar dagolako, baina bere momentuan konturatu nintzen Altzoko handia zala esplotatu gabeko pertsona bat. Aipatu duzu gaur egun agian ezagunagoa dena, orduan zen horren ezaguna, ez? Nolakoa da opera hori? Nolako izan zen emaitza? Bueno, oso gauza politia, ni oso kontentu nago egindako lanarekin. Bueno, aitzaki izan zen Donostia 2016 kapitalidadea, kultura kapitalidadea, eta proiektu hori hortan aurkeztu zen. Eta 2016tik eskutik, posible izan zen diru pixkat lortzea martxan jartzeko. Opera bat jartzea martxan, taularatzea, benetan oso gauza konplejoa da koordinazioan aldetik eta ensaion aldetik, eta da gauza konplejo xamar. Eta eskatzen du esfortzu handi bat, topiken laguntzarekin eta 2016 laguntzarekin, azkenen burutu genuen. Eta arrakastaz gainera, erantzuron izan zuen, toki askotan egiteko aukera izan zenuten. Bai, nahi genuen leku gehiagotan egin, baina hori bakizu beti konplejoa da. Momentu honetan, ari gera erderazko bertsioa eta ingelesezko bertsioa saiatzen bideratzen ere, baina gauza konplejoa direnez, poliki joan behar da, eta presari gabe. Altzoko handiaren txikin operari buruz ari gara, honena dugu operaren zatitxo bat ikustea. David Azurzaren sorkuntza lana aipatu dugu, baina sorkuntza lana bakarrik ez. Ahots talde ezberdinetan ibilitakoa, zabiltzana, kontatu diazu, ahots talde bateko lana nolakoa den? Bueno, betidanik koruetan ibili naiz, kantatzen eta zuzentzen. Kasu honetan, ahots talde bat, KEA ahots taldea, da talde profesional bat, gea kantari gutxi, eta koru bat bezala, baina kantari gutxi gorekin, orduan erantzukizuna handigo daukazu kantari bezala, beste kantu mota egiten da ere, beste zaitasun batekin bai, beste, profesionalagoa da, orduan hori izan da batez ere KEA ahots taldearekin egin deguna azkeneko 20 urtetan. Eta arrakastatxua, ez? Hau da, leku askotan abesteko aukera izan duzute, nola batzuk izan bat badaukazue? Bai, leku importante festival importantetan, obra estreinaldi desente inditugu, diskan grabazioak, eta, Pentsatzen dut musikari baten, abeslari baten egunerokotasunean, ahotsa zaintze ezinbestekoa izango dela. Zein da trukoa, ahotsa zaintzeko? Ahotsa zaintzeko, ahotsa azken finean gu gea ahotsa, ez da estarrio bakarrik.
Bai, estarria zaindu behar duzu, baina, bueno, azken finean dia ohiturak hartu. Nik ez dut bereziki ezer egiten momentu honetan ahotsa zaintzeko, baizik eta, bueno, saiatzea ondo egoten. Hoi da, ahotsa ondo eukitzea zu ondo egotea da. Musikari bezala egindako lan guzti hauek besteak beste eman zuten mundua ezagutzeko aukera, ez? Kontinente ezberdinetan ibili zara, musikarekin lotuta. Nola bizi dute musika toki ezberdinetan, ez dakit, non dira musika zaleenak edo non bizi dute gehien behar musika? Oso galdera ez? Oso zaila da esateko. Azkeneko 4 urtetan munduan zehar ibili naiz, kantari bakarlari bezala, dantza ikuskizun pare baten. Eta egia da oso ezberdina da ikuskizun berdina egitea Korean edo egitea Estatu Batuetan edo egitea Alemanian, ez? Oso ezberdina, baina bueno, ez nuke esango hor ikusten da herrialde baten izaera nola dan. Batzuk txalotzeko adibidez, batzuk 2 minututan bota dute dena eta gero isiltzen dira. Beste batzuk ez India isildu eta luzatzen dituzte txaloak ez dakizen bat minututan. Hor ikusten da oso... Kultura ezberdina, musika modu batera bestera kultura guztietan, ez? Bizi dute? Bai, noski. Eta naiz eta leku bakoitzen musika mota propioa edo norberakoa euki, azkenen, aprestiatzen dute beste musika motak ere, ondo indabaldin badaude, eta bai. Zu munduan ibilitakoa musika munduarekin, baina munduko abeslari honetakoak, abesbatza honetakoak Tolosan elkartzen dira urtero. Ez dakit Tolosan inguruan hori ezagutzea alden behar den bezala, ez abesbatzalaiek eta horrek duen garrantzia. Hau da, munduko abeslari honetakoak urtero Tolosara etortze hori. Nik uste hori dela gauza bat, dena dakigula hor dagola, baina askotan ez dela apreziatzen. Horren seinale esan dizazuke duain dela gutxi sortu zen Tolosari buruz bideo bat, proporzionatzeko Tolosa oso polita, oso ondo inda, nire ez faio haundi batekin, eta ez da momentu baten aipatzen Tolosan egiten den lehiaketa mundial bat. Hori gustatuko zaizkizu gehiago edo gutxigo abesbatzak, baina ezin da ukatu Tolosa jende pila bat ezagutzen du munduan bakarrik horrengatik. Beste batzuk ezagutuko dute Tolosa beste gauza askorengatik. Tolosak gauza asko dauzka, baina niretzat faio handi bat zen, sikiera ez aipatzea, sikiera ez dedikatzea segundu batzuk esateko Tolosan daukagu lehiaketa mundial bat. Ezin dute hori esan aldameneko herriko, inkluso esango nizuke Donostin, ia justu zinemaldia dagolako, baina esan nahi dut mailotako koruen festivala ez dago, oso gutxi daude Europan. Oso gutxi daude eta zuk gertutik ezagutzen duzuen jaialdi bada. Noski. Besteak beste, 98an aurra abesbatzekin sari irabazitako, bokalirekin 2002an. Bueno, ez dakit, nolako bilakera ikusi diozu abesbatzaleiaketari, zu nola bizi izan duzu abesbatzaleiaketari? Bueno, txikitatik juten ginen koruk entzutera, asko gustatzen zitzaidan, beti kantatzen nagolako, eta, bueno, eta batez ere jasi nintzen kantatzen odeiertza abesbatzan 14 urterekin, urtero joan izan naiz saio guztiak ikustera eta ilusio handirekin batez ere hor izan dalako ez bakarrik Tolosar entzat, baizik eta Euskadi osoko eta Espainia osoko mundu koralarentzako ispilu bat. Ikustea ze obrak, ze egiteko moduk, ze koru zoragarriak urtero Tolosan hori da lujo bat, hori ezin da ordaindu, hori pasada bat da, eta hortikan asko ikasi dugu, bai kantari bezala, bai zuzendari bezala, bai kompositore bezala, hainbeste informazioa
hain ona, urtero, bueno, 50 urtez. Aurten beteko ditu 50 urte. Bai, aurten 50, hoi da lujo bat. Hori aipatu dugu, musika munduan, esan dugu, adar ezberdinetan ibilizarela. Bai. Eguneko 24 ordu dauzka zure egunak ere, nolako da zure egunerokotasuna? Ze leku dauka musika zure egunerokotasunean? Bueno, eguneko oso porzentai altua. Bai, beti nago, bueno, azken finean hamaika hankakin, bueno, pues beti gauza bat ez bada beste bat egin behar duzu horrekin lotuta, ez? Eta azkenen, bueno, ordu asko dira, bai. Ez bada konposatzen, prestatzen, asmatzen, sortzen, bueno, beti dago zerbait. Bai. Zertan ari zara egun, ze proiektu daukaztu buruan esku artean? Bueno, beti dauzkat 1000 proiektu batera, batzuk ezin atera, beste batzuk ateratzeko gogorekin, baina denborik ez, beste batzuk martxan, bueno, bai konposizionaldetik, bai zuzendari bezala, bai kasu honetan ere Gipuzkoako Aberatzen Federazioan presidente bezala nago, orduan, bueno, pues ez bada batekin bestearekin, ez? Gaztetan haurtzaroan, imaginatuko altzen nukeen egin duzu musika munduan egin duzu ibilbide hau, bilakaera hau, ez dakit? Ez, egia esan, inoiz ez dut pentsatu ibilbide bat egitea, ez? Inoiz ez dut pentsatu ez da solista edo bakarlari bezala karrera bat egitera, ez? Inoiz ez dut pentsatu alakorik, pentsatu beti nahi nula horregon musika egiten, eta gauzak atera dira. Batzutan sorpresaz deitzen dizute leku batetik edo bestetik edo aukera bat aurkezten zaizu. Bueno, pues onartzen duzu edo ez duzu onartzen, baina bueno, hori da aukerak ateratzen dira eta bueno, jarraitzean guainik ez dut planteatzen bide konkretu bat egiteko, baizik eta bueno, ateratzen dira gauzak pues aprobetxatu eta etorkizunari buruz galdetu behar nizun, gauza asko egin dituzu, baina oraindik edukiko duzu zerbait egiteko ametsa edo nahia edo ez dakit, zer egin duzu nuke musika munduan? Bai, musika munduan, bueno, gauza asko. Gauza asko. Orduan, bueno, beti dauzkazu ideiak eta, bueno, nahi gustatuko litzaidake beste opera bat idaztea adibidez. Badakit oso konplejoa dela, lan asko dela, bai, konposizionaldetik denbora asko eskatzen dizulako, eta oso konplejoa dela ere martxan jartzeko, ere gero taularatzeko, ez? Bilatzea norbait interesatuta egon daitekena zure obra hori taularatzeko, bueno, badakit oso konplejoa dela, baina gero eta sartuagoa eta nabil estenako munduan, antzerkia, operak eta gauza asko egin ditet bakarlari bezala eta gero eta gehiago gustatzen zait kantaria eszenatokian, ez? Orduan, hori, bueno, badakit oso konplejoa dela, baina, bueno, beste amets bada, ez? Oso ondo, ezagutu ditugu David Azurzaren ibilbideak, ametsen berri ere eman digu, baina saioa amaitzeko David Azurza ere kate motzen jarri behar dugu. David Azurza kate motzean jartzeko garaia iritsi da, David. Galdera hauek, motz eta azkar da motz erantzuteko. Prest? Ados? Lehenengoa, mendia ala hondartza? Mendia. Garagardoa ala kalimotxoa? Garagardoa. Zure iratzargailuan, zer musikak jotzen du, zer jotzen du? Ez du jotzen musikaik. Zer jotzen du? Ba... Pipi, klasikoa. Bueno, daukan, bai, musika lasai bat, bai. Doinu txiki bat, bai. Dutxan, zer abesten duzu? Ja ez dut abesten dutxan. Kotxean, irratia, musika, CD-a, USB-a? Normalen ezer. Ez irratirik, ez soinurik, ez ezer. Musika entzuteko, viniloa, kaseta, CD-a, MP3-a, iPad-a, mobila? Gero eta gehiago ordenadoren eta iTunes edo alako katetik ez zerbait. Egunkaria, paperan ala pantailan? Gaur egun pantailan. Umetan, zer izan ez zenuen? Musikaria?
edo futbolaria? Ez, futbolaria inoiz, musikaria. Musika talde bati, abes batza bati, izena jarri beharko baztinioke, ez izen jarriko zinioke? Hainbeste zerrenda inditut izena jartzeko taldei. Bat hau gertuzkiotan? Hau ez dakit. Ez dut okurritzen nola, hainbeste. Oso, hori urrangorako utziko dugu. Vale. Hau izan da David Azurzak eman diguna, bere musika ibilbidea errepasatu dugu, eskerrik asko etortzagatik. Eskerrik asko zen. Hurrengo astean hementsi izango gara beste musikari bat, beste musika talde bat ezagutu asmoz. Bitartean, ondo izan.